Eta talentu horiek pasatzen dira, bueno, pasatzen jaguz, gehiaginik esagutu gabe. Halako leku batzuk aurkitzea, ikaslea bera izateko osotasunean, borondatez etorri ahal izateko, bai batzuk laguntza zeretara, baina bai beste batzuk antolatu daitezkeen tailer diferente guztietara, horrek ematen dio, beste enpake bat proiektu guztiari, kontua ez da koizean erraztea eman eta arratzatean, ez da kizako lako tailertxo bat egitea disimulatzeko, kema, justu kontrakoa da. Justu da, arratsalde partean, da ikasle bat autonom bihurtzen duguna. Goizekoa, neuk atoratzen dio, edo inakik atoratzen dio. Atxaldeko ez? Atxaldeko ikaslea berak atoratzen da. Eta ikaslea da nor, bere ikasketa prozesuarekin, ardura hartu eta jabekuntza maila batera iristeko. Beraz, begiraz, konzeptu erabiltzen ari garen, ikasle beraren jabekuntza prozesua. Hori letretan beti idazten dugu, eh? Ikasle kritikoak, autonomoak, eta ez dakizzer, eta badakizzer, nahi ditugula, demontre. Bago, probortarte bat, jorratu desan. Josu gehiagia esan dauela gehiena, dana esan dago. Bakarrik esan dut zen, ba, gure ikastetxean proiektu gondela, autonomia geuzak egiteko, beste dira batera. Horain hartu egiten dugu zen duzen, beha beste batera egin. Eta azteko, ba, lortu duguna da, lasaitasuna. Horrek, hartzadeko zaio, irbitatik postata, eta gauzan iru eguretan aztero, horrek, kentzea, gerra dikentzea, bueno, egin da oso handi bat. Zer egin dugu, ba, lasaitasuna lortu dugu, ikastetxe osoan, eta irakaslearen aldetik ere osasuna irabazi. Goizetan egin dira klase dituak, eta zaretan, oso esan dugu den, egin dugu beste ekintza batzuk. Eta beste ekintza batzuk dira voluntarioak. Konkretatuteko gehiago zer egiten dugu, egin dugu errefortzeko klaseak, egin dugu taierrak, eta egin dugu etxerako lanak. Nortzuk eta bizo horren lanean, ekipo, irakasle ekipo hainbat, dago hor barruan sartuta, eta gero, biztoko oso bat, Josu bezalte beti genotuta, ikasle horiak, ikasle horiak erretzen dugu, universitatean dagozenak, bai batxilekoan dagozenak, taierratak, emoteko beste freskura bat, emoteko ez dugu nahi hartzaldeetan egitea maz ekonomismo. Hartzaldeek izan behar da, aparteko ikutua, aparteko laburu nahi zertan dago. Eta, bueno, momentuz, ondo, baitzak hobetu egin dira, ambientia edo giroa hobetu egin da, eta, bueno, pixkanaka, bantan opaz, horietu egin, barneratzen, baina, hori, dago guztiz goizeko klasekin batuta. Bakotxak aukeratzen da, duzu esan dugu den, eta hori zika parte behar egiten duguna da familia implikatu. Zegoen esan dugu nien edesu, hau ondotoreko jatzu hartzalderako, hartzaldetan klasen entera batea, hori egiten duguna da kompromiso bat familiakin. Hori familia bere, etorten da, familia sinatzen dugu behar kompromiso. Eta, bueno, hola joetan dugu. Bai, eskerrik asko bioi, eh? Nik galdera bat prestatu.